Estudiatzeko astirik ez duzu eta, bajuran ibilita. Negu partean estudiatuko dut, ontsiak portuan geratzen direnean. Lagun gutxik zituzten estudioak, aitaren kuadrian. Aietako batek lagunduta, gainontxekoak, azterketaz gainditu joan ziren negu parteko hiru hilabete horietan ikasitakoarekin. Lekeitio bideko antxo mendiz agardotek joaten ziren, eta antxe ikasten zuten elkarrekin lagunek. Halako batean, etxera daitu zio aitak amari, jisteko plazara, Tori, ordu zua gindu nizuna, txitzarro txikia jango dituzu, baina zuk nahi duzunean. Alturako lemazainaren tituloa zen. Bikoten agusi batek gelditu ninduen kalean aurte, aurten gogudan. Beren buruan orkestu zuen, ni naiz tere miradoreku, iru tere den herrian, eta niri hori ze egokitu zitzaidan, miradorekoa. Ez nion galdetu gehiago izango itere buruz, zein zen bere begiratoki ura, baina ederra, ederra iruditu zitzaidan goitizena. Haren senarrak, Tomas Santosek, esan zidan guraitarekin ibilia zela itxasoan, eta baita Liborio aitonarekin. Liborio kontalari fina omen zen, eta txikitan, uran txutera jaten omen ziren iparkaleko etxera. San Juan, San Joan, zuak ere, berak antolatzen zituen iparkalean, umen laguntzarekin. Amonan buruz esan zidan, behin, txakukume bat oparitu ziola, eta zuela sekula astuko detaileura.